Ni Akaitz Kamero ganaz, Labairu ikastegian egiten dut behar, eta momentu honetan bai etnografia arloan eta bai hizkuntza arloan nabil. Labairu ikastegia da purbet erakunde kulturala, eta esparru desberdinak lantzen dauz. Alde batetik badago euskararen arloa, eta euskararen barruan badokaguz hor bere beste azpiatal batzuk, ezta? Alde batetik bai literatura mundua, beste alde batetik euskaltegia bere badokagu, beste alde batetik euskara, itzulpenak, bai euskaratik erderara eta erderatik edo gazteleratik euskarara bai. Gero lantzen dugun beste mundu da etnografiakoa, eta hor batez bere, aipatu gure neuke, Euskal Herri osoan egiten gabiltzan atlas etnografikoa, edo Jose Miguel Eldebarrananek sortu eban proiektu bet da, eta ja urte asko daroaz, eta ja datorren urterako uste bat ja zazpigarren alea atarako dugula. Eta gero beste arlo bat garrantzitsu daukaguna da Euskal Biblioteka. Lehen Derioko seminario dagoen lekuan dago, eta baina esan da Euskal Herria mailan dagoen liburutegi handienetakoa. Hori alde batetik. Zer gehiago? Zein dira aurten aurkezten dituzuen nobedadeak? Bai, aurten daukaguzen nobedadean artean dauz gauza zano desbardinak. Alde batetik, Laraz Bilduman, Javier Calzaportzak egin dau dantza kopla zarren bilketa bat. Orain arte beste koplari batzuetan argitaratut egon direnak batzuk, beste batzuk berak ahoz jaso dituenak, beste batzuk inoz argitaratu bakoak, eta gure tradizio zarreko koplak dire. Lehen erromerietan eta dantza egitea zain, jenteak kantau egiten eban. Eta egin dugu, guzti horren bilduma bat eta egin bilduma nahiko gozotua geratu da. Gero beste alde batetik badaukagu bere herri ipuinen arloan, hirugarren atalatara dugu, Laminak eta Uratzarena. Herri ipuin bilduma horretan egiten duguna da, ahoz jasotzen dugu ipuinak, Labairu badauka, lehen esan dudan, euskera arlo horretan badauka beste arlotxu bat dela ahozko artxiboarena. Ja, balira, hamarkada asko dira, Labairu hasi izana, informanten bidez, materiala jasotzen, bai kantak, bai ipuinak, eta arlo honetan, horrek ipuintzuak, ahoz jaso dugu ipuinak, landu egiten ditugu, eta ariketen bidez, eta dibujoen bidez eta horri egiten dugu, umeen zabalduteko, ezta? Tradiziozkoak diren ipuinak, umeen artean eta eskolaren bidez, zabaldu alizeteko. Horrek kasuleko, badamos oso gaia, baina... Bale, eta diasporako kideek zelan lortu dezakete liburu hauek edo zelan kontaktatu dezakete zuekin? Egia esan, ondino ez daukagu bide hori guztiz jorratuta. Baina, bide errezena izango litzateke, gure web horriaren bidez, 3v.labairu.org, hori da gure bidea, eta hor badago katalogo bat, eta hor katalogo horretan agertzen dira gure lan guztiak. Orain arte argitaratu dugu lan guztiak. Eta zuzenean horren bidez, egin leike eskaria, eta gero korreoren bidez edo, gero gehu antolatuten gara, eureri egiteko. Bale, eskerrik asko. Ez da,